Tiritatxoren aholkuak, osasuna gure ondasuna delako. Etxe batean, hainbat gela ezberdin daude, bainugela adibidez. Bainatzean, beti gurasoak alboan izan. Bi logela izaten dituzte ere, bata umeentzako eta bestea gurasoentzako. Egongela ere izaten dute, eta txukun eduki behar dira, minik ez hartzeko. Sukalde ere bada etxe guztietan, eta gurasoak janaria prestatzen ari diren bitartean, ezin zaitezke sukaldean egon. Despentsa ere izaten da, botikaz beteta egoten da, eta hauek ezin dira haurraren eskura eduki. Etxe batzuetan, txakurra ere dagoenez, txakurrarentzat etxetxoa ere egoten da. Eta beste etxe batzuek, kanpoaldean zelaiak dituzte bizikletan ibili ahal izateko. Noski, kaskoa jantzita. Tiritatxok aholku asko eman dizkigu osasuntsu bizitzeko. Ez eduki aurra sukaldean janaria prestatzerakoan. Txirrinduan, beti kaskoa jarri buruan. Botikak eta garbiketa produktuak aurraren eskuetatik urrun jaso, baino ontzian ez utzi aurra bakarrik. Eta saiestu etxean ondo ibiltzea galarazten duten edozein objektu edo desnibel.